Kaixo, hemen gatoz berriro plataforma digitaletan euskeraz estreinatu diren eduki nabarmenak gomendatzera. Netflixetik bi izenburu, My Oni Girl, animea nire oni maitea, abentura eta fantasia uztartzen dituena, eta Atlas, Jennifer Lopez protagonista duen zientzia fikziozko eta akziozko filma, ez da bizitza aldatuko dizun pelikula, baina bere helburua betetzen du. Inteligentzia analista bat urrutiko planeta batean galduta geldituko da, eta adimen artifiziala darabilen armadura robotiko bat erabiltzen ikasi beharko du biziraun ahal izateko. Prime Video plataformaan Invincible animaziozko telesaila, The Walking Deaden egilearen komiki batean oinarritua, 17 urteko Mark Grayson superheroi gaztea du protagonista. Ekintzaren animazioa arina eta erakargarria da, bisualki oso boteretsua. Baina zerbaitek definitzen badu tonuen eta generoen arteko oreka da. Filminetik 3 pelikulatzar gomendatuko ditugu. Midsommar, kultuzkoa bilakatu den beldurrezko filma, Ari Asterrek zuzendua, intrigazko film honetan bikote estatubatuar bat da protagonista, eta lagun batzuekin 80 urtean behin Suediako herrixka batean ospatzen den udako jaialdi batera joango dira. Eguzkia inoiz ezkutatzen ez den herrialdean, amestutako oporrak igarotzen ari direla badirudi ere, pixkanaka amesgaizto bilakatuko da egonaldia. Taxi Driver, zer esan film honi buruz, Martin Scorseseren 1976ko maixulana, Robert De Niro eta Jodie Foster protagonista dituena, eta Fargo, Coen anaien harribitxia, William H. Macy, Frances McDormand protagonistak, aberats baten alabarekin ezkonduta dagoen gizon txepel eta uzkur batek bi gaizkile kontratatzen ditu. Helburua bere Andrea baitzea, baina halabeharrez ustekabeko 3 hilketa gertatuko dira eta polizia tartean sartuko da. Eta harribitxiak aipatzen hasita, azken gomendioa primeran plataformaan topatuko duzue, Unicorn Wars animaziozko filmarekin, film antibelizista zoragarri eta gordinonek, peluxezko hartzen eta adarbakarren arteko borroka aitzakiak gisa erabiliz, hausnarketa politiko eta psikologiko sakona plazaratzen du. Gogoratu, asteko estreinaldi guztiak zeintzuk izan diren jakin nahi izanez gero, zernonikusi.eus webgunea daukazuela. Bide batez, aurreko asteetako gomendioak ikusi dituzue? Aipatu iruzkinetan.